hogei urte egin ditugu elkarrekin, bi amarraldi, milaka aldi. Lehen aldiak eta azken aldiak. Krisialdiak, klima larrialdiak, udaldiak eta bakealdiak. Boz, Aserre, Negar eta eroaldiak. Zinemaldiak, feministaldiak, euskaraldiak, balizko itzalaldia. Hogei urtez, milaka euskaldunen babesari esker, aldian aldiko kazetaritza independente eta profesionala eskaini dizugu. Orain, aldi berriak datoz. Orain, zure aldia da, eta zure ekarpena behar dugu. Iragana eta geroa orainaldian kontatzen jarraitzeko. Berria, aldi hau kontatzeko.